gara Berritxuko eskolako umiekin. Goiz guztixe paseu dugu LH lau, LH bost da LH seiko ikasliekin. Basuen egurraz aparte dago eskaintza oskusen zerbitzu ekosistemikuk, basuk uran eta paisajien dauken eragine, basuk zainketa bat eskatzen dabela eta bar. Eta harritxute gagoz, umik zelako formal portau dizen, zelan atendidu daben eta zelako harrera ona izen dugun. Espero etorkizunean herriko basuen zaindari haurek izango dira eta gaurko lesinoiek balixo izetia danontzako. Niri gehien guztabazte arbolak zen motako izen, ostuk zan aukiela eta hori, arantza aukiela batzuk, da gero fotosintesixe, da basuek zelan ditzen izen segun ze arbola doan sartute. Eta gehien guztaban ez dena da, arboli aldizela entxufau eta gure nortu zema pasendan bertatik. Oso interesgarri zen gazte egurraz gauza asko aldizelako da, adibidez kamisetak eta. Niri batez harritxu gazte egurraz alda izela hain beste gauza. Oso interesanti zen da, gauza barri asko ikesi hau eta eskertzen da etorti. Gauza asko ikesi hau barrixek, oso interesgarri izen da gaurko gauza, goiko laukuketa etorri di. Ni oso kontra neuan arbolak ebaitxeatzik, baina ona asko kamizaztie buru. Kontutan hartuko hauzik ez zen gauzak bazu zaindu bitxartin eta. Oso interesgarria eta pedagogikoa iruditzen jate zintzeren inguruan gelan emon diren azalpenak. Aitorrek bikain, argi esplika dau, egia da gauza asko fotosintesisa adibidez ikusi dugula, baina beste era batera salduta beti plus bada. Gero oso interesgarria ikustia baso mota dagozela eta ze importantia da gure ekosisteman basuak egur ezberdinekin egotia eta egur horreri ze erabilpen eman altzako zen. Nik uste bai merezi da bela eskola diferentitan, ikastetxe diferentitan, honen inguruan saiotxu bat emotea. Orduan orain nahi duguna da, praktikan ipini, orduan kanpora joan eta entzundakoa ikasi eta ikusi. Goikolau Kultura Elkarti Europako Sinsere izeneko proiektu baten murgildute onda azken urtiotan. Basoa Fundazioa, Bizkaiko Foru Aldundia eta bar lankide edo bidelagun izen dugu zelarik. Eta proiektu honen helburu nagusixe izen da basoan ikerketa lana eitxie, basoak uran eta paisaian eukileiken edo dauken eragine aztertuaz. Horretarako proiektu pilotu bat egin da, eta hori Berritxuko Ugaitz eta Olabe bailaretan egin dugu. Eta interesgarri ikusten genuen herrixen egin den Europear proiektu bat eta ikerketa proiektu bat Berritxuko umiei azaltzie eta Berritxuko eskolara ekarti horren barri.